Kaixo, oraingo hontan eskolako Google kontua nola gehitu zuen telefonoko beste kontura erakutsiko dizuegu. Horretarako, lehenengo gauza Gmailen sartzea izango da. Gure Gmailen emango diogu eskerran goian, eta hor, gure izena agertzen den ondoan, fletxatxo bat dago, eta han ere klikatuko dugu. Eta hemen, añadir cuenta, edo kontua gehitu, klikatuko dugu. Orain, Google jartzen duen aukera aukeratuko dugu, eta pixka bat itxoin. Bertan, korreo elektroniko edo telefono jartzen duen lekuan, hor idatziko dugu eskolatik pasatako informazioa, kontu izena. Orain, jarri beharko duzue, bidali zaizuen pasahitza. Eta onartu Googleen kontueko kondizioak. Horrela eginda, ja badaukazue, beste kontu berri bat, kasu hontan gu xxxx@talaiaeskola.com